gaur kultura funtsesko ondasun bezala aintzat hartua izan da, izendatua izan da hemen kongresuan, eta gainera hori horrela gertatu da Euskal Herria Bilduk egindako ekimen baten ondorioz. Garrantzia berezia du momentu honetan kultura, gainera jazarria eta atxiloketen inguruan eta mugitzen den sektore horren baitan horrelako izendapen bat hartzea, babesteko, kultura babestu egin behar delako eta inolaz ere ez jazarri egin behar delako. Eta gainera, izendapen hau ez da izendapen utxal bat, baizik eta dotazio ekonomiko bat izango du eta laguntzak egongo dira sektorearentzat, bai langileentzat eta baita enpresentzat ere.